Nik gogoratzen dut, gure umea jaio zirenean, kantatzen hasi ginela beraiei lokartzeko euskaraz, guri amak eta amamak eta kantatzen zigutena. Eta orduan horrela hezi ditugu, herri kantagintza, bertsoa, liburuak, komikiak, pelikulak euskaraz ikustea, joatea antzerkietara euskaraz, zerbait sentitzen zutenean kanta bat kantatu, beraiek kontura zitezen, sentimentu hori adierazteko kanta batzuk badaude, eta orduan beraiek bizi izan dira eta bizi dira kulturaren inguruan asko, eta referente askorekin, eta orduan nik uste horrek edukiko duela etorkizunean emaitza bat ekarriko du, eta nik uste dut tresna oso baliagarria ematen diegula horrekin. Euskarazko kulturgintza dauka doai milagroso bat, mirariak egin ditzake, eragin dezake gure ahulgunerik handiena den gaitasunean, eta eragin dezake gure indargunerik handiena den atxikimentu afektiboan. Azken ikerketa soziolinguistikoek esaten dutelako gure ahulgunerik handiena dela gaitasuna, hizkuntza erabiltzeko ezintasuna, hizkuntza bat erabiltzeko trebetasun eza. Baina gure indargune nagusia da hizkuntza horri eta bere kulturgintzari eta bere historiari diogun maitasuna. Euskarazko kulturgintzak, sormenak esan nahi dut, arte disiplinek, daukate izugarrizko potentzialidadea egoera hori iraultzeko. Eta ez bakarrik hori, egoera hori iraultzeaz gain, daukate potentzialidadea personaren garapen integralean. 0-12 urteko haur bati ematen baldin badizkigu tresnak pentsatzen duena eta sentitzen duena adierazteko sormenaren bitartez, bere garapen integralean izugarrizko garrantzia ematen diogu eta izugarrizko aurrerapena egin dezake ume horrek, ez? Hau da, denok dugu behar izana sentitzen eta pentsatzen duguna adierazteko bizitzako momentu askotan, egunero, askotan une oro, ez? Kontua zein da, ez diegula agian garrantzirik ematen kultur adierazpidei sormenaren bitartez, zen olako panorama irekitzen zaion ume bati. Hau da, sentimentu bat, pentsamentu bat, arte plastikoen bitartez, antzerkiaren bitartez, bertsoaren bitartez, dantzaren bitartez, literaturaren bitartez, musikaren bitartez, ikusentzunezko zinemaren bitartez, adieraz dezakela, ulertarazten baldin badiogu eta landu egiten baldin badugu hori, ume horren garapen integralean jauzi kualitatibo oso handi bat gertatuko da. Bat edo beste aukeratuko duelako, sentimentua edo pentsamentua aukeratzeko. Kontua da ematea, ez? Eta orduan uste dut guraso bezala guri dagokigula aukera zabal izugarri hori beraien esku jartzea. Baliabideak pila bat ditugu. Aisialdi eredua asko aldatu da eta 12 urtetik aurrerakoak batez ere gurumeak ari dira ingurune digitaletik batez ere mugikorretik, ez? Elikatzen. Bueno, sarean badauzkagu baliabide pila bat, adibidez gurasook, lehenengo gurasook formatu behar baitugu gure burua eta izan behar baikara kulturzale, kultura adierazpide ezberdinak eskura jartzeko ume hori, ez? Antzerkian nahi baldin badugu, ganbila.eus daukagu, nahi baldin badugu bertsolaritza bertso.eus, bertsosale.eus daukagu, hor dago material pila bat, agenda daukagu umeekin joateko bertso saioetara, umei bertsoa jartzeko entzun ditzaten, hitzaren eskola delako bertsoa, hitza lantzen da oso umetatik eta horri jarraipena eman eskero, izugarrizko tresna ematen diogu, hitzarekin edozer egiteko. Literaturan daukagu galtzagorri umeentzat, baina gurasoentzat armiarma.eus, eta hor daukagu euskarazko literaturari buruzko eduki biltegirik handiena, euskaraz norrari den kantatzen gaur egun eta gure historian nortzuk argitaratu duten disko bat euskeraz jakiteko badok.eus daukagu, izugarrizko tresna da, musikaren bitartez umeek zoriona bizitzen dute, baina zoriona bizitzaz aparte uler ditzakete sentimentu batzuk,
gure kantagintzaren historiari esker garelako gu gaur egun garena ere bai, kantatzen dugun hori gugan geratzen delako, eta gu gara baita ere kantatzen duguna. Hor daukagu dantzan.eus izugarrizko altxor bat ere bai, agenda eta euskaraz dantza nola bizitzen dugun jakiteko. Hor daukagu ganbara.eus euskarazko ikusentzunezko zinemari buruzko izugarrizko biltegi bat. Badaukagu zer non ikusi aplikazioa, jakiteko euskaraz non zer ikusi daiteken, eta uste dut gurasoak kontzientzia hartu behar dugula, gu gara transmisore eta gu garela beraientzat eredu, eta hartu behar dugula gure erantzunkizuna. Ez dena bakarrik gure, lehen esan dudan bezala, gu gara ekosistema oso baten eragile, baina guk badaukagu ardura bat eta erantzunkizun bat, eta uste dut marko teoriko horren kontzientzia baldin badaukagu, aurrerapen handia egingo dugula. Eta gero, uste dut, euskarazko kulturgintzaren bitartez, komunidade bateko partaide izateko izugarrizko aukera bat ematen diogula umeari, taldeko izateko, ez? Gure hizkuntzak ematen duelako bere kulturgintzaren bitartez, normalean beti egiten delako taldean, komunidade bateko kide izateko aukera bat. Eta gu gara planeta honetan dagoen espezierik eta sozialena, gu behar dugu besteekin egon behar gara besteekin. Eta gure hizkuntza eta gure euskarazko kulturgintza dira horretarako izugarrizko bitarteko bat, izugarrizko potentzialidadea daukana. Lortzeko adibidez, oraintxe bertan, pilpilean dagoen gaietako bat, eta da inklusioa, ez baztertzea, umeak ez sentitzea bakarrik, ez sentitzea baztertuta. Horretarako tresnak, eman behar dizkiogu, tresnak emozionalki eta intelektualki garatzeko. Buru askeak eta buru askiak izateko. Eta hori kultur sormenaren bitartez, adierazpide horiek guztien bitartez, ematen baldin badizkiegu, eskura jartzen baldin badizkiegu, nik uste dut persona zoriontzuagoak egingo ditugula, eta persona zoriontzuago horiek gizarte asko sobe bat egingo dutela etorkizun batean. Ikerketa horiek eginda daude. Frankfurteko unibertsitatea azkeneko 40 urteetan ari da ikertzen kulturgintzarekin harremana duten personen garapen integrala, eta ondoria oso nabarmena da. Horiek dira besteak baino persona zoriontzuagoak, dira sentitzen dute askoz empatia, errespetu begirune handiagoa beraien herrikidekiko, sentitzen dira komunidade bateko kide, eta ikusten dute sormenaren bitartez, beraien ikuspegia, munduarekiko ikuspegia, inguru hurbilarekiko ikuspegia, eta batez ere beraien barne sentimentuak eta ideiak eraikitzeko, izugarrizko tresna dela. Sortzen dugu guk euskeraz, bizitzaren arlo guztietan presente egon dadin. Ume horren heziketa prozesu hain importante horretan, lehenengo hezkuntzaren ziklo amaiera horretaraino dagoen prozesu guzti horretan, euskeraz egin dezakela, euskeraz jaso dezakeela, aukera hori begien biztara jarri geniezaioke, ezta? Eta hori da autu ez norbanakoarena, oso importantea da kolektiboki egitea. Guk ni herri txiki batekoa naiz, eta horrek badauzka bere aldekoak, eta kontrakoak ere baditu, ezaugarriak, baina gure herrian adibidez kulturbilgune bat daukagu, eta herrian elkartzen gara kulturgintzan ari garen eragileak, eta hor guraso elkartea dago, eta guraso elkartea da eskolarekin, kulturbilgunean eta eskolaren artean zubia egiten duen eragile bat, eta kulturbilgunea sortu genuenetik, aurrek eta gurasoek eskola are integratuago ikusten dute, herrian, zergatik, kulturbilgunean lantzen, jorratzen duguna kultura adierazpidetik, sormenetik, eskolarekin partekatzen dugulako. Eta umeek eskolan lantzen dituzten, urtean zer lantzen dituzten, hainbat eta hainbat gaitasun kompetentzia esaten zaion horiek, gerora eskolatik ateratzen dituzte kalera, herrira. Orduan, eskola bat eginda dago. Eskola komunidadea ez da bakarrik gurasoak, langileak eta aurrak, baizik eta herria.
Eta hori oso importantea da umeentzat, ze umeek ez dute ulertzen hizkuntza bakarrik eskolakotzat, ez dute hartzen eskolakotzat, ez dute hartzen kulturgintza eta sormena eskolakotzat, gauza derrigor bat bezala, baizik eta da praktika bat eskolan jasotzen dute eredu bat, gero herrian erakutsi aldutena, ezta? Eta horrek erakusten die herri bateko kide direla, komunitate bateko kide direla, proiektu bateko kide direla, eta badutela berai gainera hor zer esana eta badutela zer aportatu. Eta hori dena euskarazko kultur sormenaren bitartez. Hasieran esan dudan bezala, helburua ez da denak izatea sortzaile, helburuak ez da denak izatea profesionalki, aktore, bertsolari, ez da hori kontua. Da kultursaletze horren bitartez eragiten dugula personaren garapen integralean, eta da euskararen biziberritzean ezinbesteko pausoak ematen ditugulako, oharkabean, egiten baldin badugu horrela. Etorriko da emaitza 0-12 urte horietan lan egiten baldin badugu, guk nik aipatutako marko teoriko horretan eta kontzientzia horretan, emaitzak badatoz. Badago hor, badakigu eten bat gertatzen da, lehen hezkuntzan batez ere, esango nuke nik LH bitik aurrera, ordura arte dena da dantza, margotu, kantatu, eta bapatean hasten da ikasketa prozesu bat, non errepikatzea eta gogoratzea da importantea, eta hor, uste dut ez dugula ondo egiten, hori berriz pentsatu beharko genukela, eta sormenari eman beharko geniokela ikasketa prozesu osoan dagokion lekua. Proiektu pilotoak egin diren lekuetan emaitza da liluragarria. Gure aurrak emanezkero tresnak eta emanezkero bitarteak zertarako gai diren ikustea liluragarria da, eta nire ustez dena daukagu hor erabasteko, berriz diot, eta uste dut ezi ditzakegula mundu hobeago bat egingo duten personak. Kultur sormenaren bitartez eta euskaraz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.